Mendiz inguratua den Bankako herrian aurkitzen da La Jose zentroa. Bertan elbarritasun anitzak dituzten gazteak laguntzen dituzte urteko 365 egunetan. Zentroak lotura estua du Bankako meategiekin. 19. mendean serora batzuek mehatzaileen alabei jarrera egiteko gunea sortu zuten. Gerora tuberkulosia pairatzen zuten aurrak hartatzeko etxea izan zen, eta 1986an tuberkulosia desagertuta, elbarritasun mentalak eta fisikoak dituzten gazteak laguntzeko zentroa bilakatu zen. Gaur egun Florence Gazteluk zentroko zuzendariak azaltzen duenez, 7-28 urte bitarteko 30 haurra terpetzen dituzte. Gehienek autismoa pairatzen dute eta haien beharrak bereziak dira. Haur bereziak dira behar konplexuekin, eta horiek laguntzeko disiplina askotako profesionalak dituzte. Donc on a une équipe pluridisciplinaire qui s'occupe d'eux au quotidien. Gehienek desgaitasun bat sufritzen dute burmuinean sortzean diagnostikatua. Beste batzuk ordea istripu baten biktimak izan dira. Souffrance, un accident de vie aussi ça peut être. Medikoak, erizainak, psikologoak, hezitzaile berezituak, kineak, ortofonistak, egunero 50 langile baino gehiagok aurrak laguntzen dituzte. Horien artean daude Jenofa Alfarro eta Naroa Irazoki erizaina eta hezitzaile berezitu aurren ezurren. Maiten dut arazoen aldetik eta arjunt erlatibizatzen duzula. Eta, bezinez, goxo da egitea, ni aldo nizkan botik, ala ere motibatuan ez egitea, zenta giroa hona da, gaztak kristonak dira, ez dute bat ere berdin funtzionatzen, balio du ere denentzat, azkenean. Da, bezinez, pentsatzeko manera bat aldatzen dena. Zaila ez bat ere, zenta hori aurrekin lan egitea, aurrak eta helduak dira, baina ez da bat zaila, zeren nik hori maite dut hastapenetik. Jenofa hartamenduaz okupatzen den bitartean, Naroak besteak beste ariketan hitzak proposatzen dizkie egoiliarrei. Ebe lantzen dolarik ezartzea puzlea gauzan, lantzen du deia ikusi behar duzoin nunden, eta hori mahazkirik gabe azpian, beraz gana iduzinez formarekin egin behar duela. Gero ezartzean motriztate finalan duko du, zenta berda itzuli, berda untsa sartu, eta gero bera gainaz haiek ikustante ahondokoak zer egiten duen, beraz sozialki ere bada zait pastan dena, batzuzain ikusten dolarik besta fitago bendelarik enerbatzen da, beraz fitago egiten du, beraz haien artean stimulatzen dira ere, eta gero bada sozialki, ni haiekin elgarrizketan niz, beraz flema dutelarik edo dutelarik lortzen galdetzen dute, beraz lantzen dugu hori ere, galdetza ez dugularik lortzen, niz gauza lantzen dugu, justu ariketa tipi baten. Sur qu'on est mardi? On est mercredi. Badira jabos batzuk guk untsa soportatzen ditugunak eta horiek bat ere, orduan behar dira gordetu edo kaska batzu eman, depende. Beti moldatzen gira, egunean egun, zer agabotsa, zer ondoan nor izaiten alden, noiz pastu, hori denak asuma behar da. Zentroren onurak osongi ezagutzen dituzte Lu eta bere amak. Luk Rett sindromea du. Bere burmuina ez da ondo garatzen eta urteak pasata bere egoera okertzen doa. Gaur egun laguntzarekin ibiltzen den arren ibiltzeari utziko lioke etorkizunean. Bere amak azaldu duenez, La Jose zentroak asko lagundu du bertan Luren beharrak entzun eta horiei egokitu direlako. Urte luza zentroren amateak gibelatu badu ere ez da damutzen bere erabakiaz eta gurasoei beharra badute laguntza eskatzea gomendatzen die. Que vraiment j'ai bataillé des années pour pas la mettre, je suis très contente. Egunero itzalean mendi ederrau eta zinguratuak direnek lanean segituko dute askoren bizitzan argi pixka bat ekartzen laguntzeko.